Beno, kaixo, Ane Pikaza, zer modu zaude? Ondo? Ondo. Lortu dugu azkenien elkartzie, eta beno, komentatuko dugu areatzan gauzela, Arenalen, Bilboko Arenalen, baina zuk pentsatu duzu... Doña Kasildako parkean geratu garela. Parkean, kioskoan, parkean, eta beste toki batera joan nahiz bai. Presaka zabizelako baitare, azpimarratuko dugu hori, ezta? Ama, ilustratzailea, naiz eta orain azken boladan agian ilustrazio munduan ez zabizen... Bueno, beti banabil oreka raro batean, non dependeta zein lanek behartzen nauten presentzia gehiago, orduan beste lan batzuk atzera botatzen ditut edo bertan geratzen dira kajoi baten. Orain egin dudan azkeneko lana, ez dela, ez ilustrazioa, ez antzespena, izan da Neomak musika taldearen dizkaren zuzendaritza artistikoa. Orduan beti ere, hor tarteka sartuta daude bestelako proiektu batzuk, ez? Eta kasu honetan, bai, azkenekoa ilustraziokoa izan da Ziortzako kontzertuen kartela, irailean egiten dena. Orduan, berez ez da orain dela inbeste, baina agian oihartzun txikiagoa dauka edo... Claro, nik hori ez nekien, egia da azken boladan ez ditudala ikusi, baina gero bai egia da baita ere egin dituzula kartelak antzerkientzako eta dana, baina zuk La Dramatika Erranten adibidez kartelak ez dituzu egiten orokorrien edo... Ez, egiten dut zuzendaritza artistikoa normalean, bai. Hasieratik, Altsasurekin hasi ginenean, Altsasu Ierma hor nonbaiten niretzako argazkiko irudiak oso argi zeuden, kartelaren irudia argazki bidez egin behar genituela, orduan baneuzkan ideia batzuk eta Geadarekin batera, Estudio Geada Iermaren kasuan eta Altsasun Odei Torres eta Betitzerekin egin genituen kartelak. Orduan beti ere hor atzean nago baino beste toki batean. Ondo daramazu haizearen kontua eta sarato guztiak eta... Bai, ez daukat arazorik, kontrabiente ignorea. Badakigu nolakoa da niria, gainera, hortaz. Mundu gehienarentzat ahots eta aurpegi ezaguna zara, baina ez dakian eraintzat izango litzateke mokatriz deitu alzaitugu, ezta? Modelo, kantante, modelo ez, kantante ez da... Kantante pizka bat bai. Beste, ez daki, kombinazioa raro bat bilatu beharko genuke, baina bai, hortik multitask, Mujerren agentista edo horrelako zerbait. Venga, ba. Eskertzen dizugu baita ere eman dugu denbora asko zurekin geratu nahiean, eta azkenean lortu dugu, beraz eskerrik asko, eta esan bezala, klaro, aste honetan bihar zapatuan badeko zuen adiorik ez antzeslan, adiorik ez da. Gaur. Gaur? Gaur ostirala. Baina bihar Durangon esan nahi dut, eta bihar Durangon, bai, hori da. Deitu nizun, eta oin nora zoaz, da esan nahi dudana, Tolosara. Bai, ointze Tolosara eta bihar Durangora. Eta hori da zure ritmo normala edo... Bai, orain bueltatu gara justo Uruguaien egon gara 11 egun Ierma egiten, bertan Fidaen jaialdi batean, eta adiorik ez ni Flores egin gabe geneukan aurreko ez dakit maiatzetik edo, orduan orain berreskuratu dugu asteburu honetan Zamora eta Alicanten izan gara, eta ja sartzen da baita ere erreta jota dela La Dramatikak estrenatu duen azkeneko ikuskizuna, bi hauek 2025an estrenatutakoa biak, naiz eta proiektuak berez askoz aurrerago jaio eta sortu diren, ez? Danak zoragarriak eta gomendagarriak, hemendik esango dut, badakizu oso fan naizela eta benetan uste dut kriston lana egiten duzuela, baina berriro ere ezagutzen ez dagoenarentzat, bai zuk egiten duzu lan, Maria Goirizelaia idazle eta dramaturgarekin batera, ezaguna dela baita ere hainbat eta ekoizpen egin dituzuelako Arriagan, baina ez dakit zein urtetan sortzen duzuela Dramatika Errant, ezta? Konta iguzu pizka bat nondik jaiotzen den ideia hori eta... Hor beti dago zalantza bat nik galdetzen diot Mariari. Maria, baina noiz sortu genuen, ez? Eta berez paperetan sinatuta 2021an izan zen. Lehenagotik guk Maria eta biok antzerki eskolatik elkar ezagutzen dugu. Oso... Nik askotan esaten diot Mariari, inoiz ez dakizu zenolako oihartzuna izango duen pertsona batek momentuan ezagutzen duzunean, ez? Eta nire kasuan Maria ezagutzea izan da nire bizitzan izaten ari da kriston oihartzuna, ez? Eta
Eta, bueno, hor hasi izan gure erlazioa. Eta gero bakoitzalde batera joan zen, Maria Londresera, ni Florentziara joan nintzen Erasmusean ze arte ederrak ikasten nituen, gero berriro ere elkartu ginen beste konpainia batean, Kabian Zerki Laborategian, hor aktore moduan eta sortzaile moduan egon ginen, eta momentu batean, nik ulertzen dut gure abotzak, eta Mariaren nahia, idazten zuen hori elkarbanatzeko, handituz joan zen. Aukera batzuk izan genituen hor tartean, De Amor y Luz, Liceum Club, hola Macorina, Antzerki Laburrak, que siempre estemos todos y un cocodrilo en el techo, ez dut ez da izena gogoratzen, baina, bueno. Pertsona asko izan zara gainera, no? Bai, eta puntu batean, basi ginen gauza txikiagoak egiten, eta ja bere bidea hartzen zijoan, eta bum, ez? Altsasurekin ja, Mariak idatzi zuen, Mariak Altsasu idatzi zuenean ez zuen pentsatzen, edo ez genuen pentsatzen, eszenatokira eraman altzenik, eraman al genuenik konpainia moduan, baina egin genuen. Ariketa bezala egin zuen orduan, egia da, garai horretan estreinatu zala Jauria, zala La Manadaren epaiketako testuekin, eta uste dut Altsasuko antzeslanak baita ere hartzen zituela epaiketako testuak. Bai, Maria egoan sartuta, Nuevo Teatro del Fronterizo, Jose Sánchez Sinisterrak egindako tailer batean, zirela estatuko 3 dramaturgo eta Kolonbiako beste 3. Orduan, hor, askatasun totalean eta eszenara eraman beharretzen obra bat idatzi zuen, eta azkenean eraman egin genuen. Eta, bueno, urte terdiko lan bat izan zen, gero betiko lez, ekoizpena bilatzea, diru laguntzak eskatzea, orduan testua sortu zenetik ikuskizuna estrenatu genuen arte, denbora asko igaro zen. Eta nola izan zen harrera, egin duzue, Europatik kanpo baita ere, baina ez dakit harrera ezberdina izan zen, nahiko gai delikatua izan daiteke Euskal Herrian, orduan ez dakit bertsinoa bazen eukaten, antzeslan guztiekin erderaz eta euskeraz, ez da? Beti egiten ditugu, La Dramatika Erranteren barruan baldin badaude, bi bertsinoak eta euskeraz estrenatzen ditugu. Bai, harrera oso ezberdina, Kolonbian aukera izan genuen baita, euskerazko emanaldi bat egiteko. Eta, bueno, klaro, beraientzat, dependeta zen olako historia daukasun atzean, zentzu bat edo beste hartzen du. Baina badagor, nik uste dut gainetik dagoen zerbait denoi interpelatze diguna modu baten dala justizia moduan zer ulertzen dugun, ez? Eta desproporzio hori zeri erantzuten dion. Orduan badago gizatasun asko, ez? Eta noski, ikuspuntu ezberdinak eta jasotzeko, historia hori jasotzeko modu oso ezberdinak. Baina denak onak hausnarketa horretan sartzeko eta elkarrekin hitz egiteko, ez? Eztabaida irekitzeko gainera, guztiz, segula gustatzen. Bai. Altsasun suposatzen dute zenutela egin. Ez dugu egin, eta normala iruditzen zait baita, askotan hitz egin izan dugu, eta badaude ikuskizun batzuk, zauritik oso hurbil daudenean, agian hori ez da tokia, eta gero jendea, bertoko jendea hurbildu egin da ikuskizuna ikustera, beste toki batzuetan, Gaiarren, Beasainen, Donostin izan ditugu, Altsasuko pertsonak, baina bakoitzak bilatu behar du bere tokia non dagoen eta noiz elkarbanatu nahi duen edo bizi nahi duen fikzio hori, ez? Azkenean zerbait bizitzen duzunean antzerkia beti labur edo geratzen da. Baina bestalde nik uste dut bide polita egin duela obrak, ze jende askok ez zuen gogoratzen. Eta zauri hori esango genuke oraindik ere irekita dagoela modu batean, orduan ez ditugu ahaztu behar gertatutakoak berriro ere gertatzen direlako. Eta hausnarketa horiek egin izan behar ditugu modu arin batean, kasu honetan herriak bai egin zuen, modu arin batean,
erantzun bat sortu. Eta edabideak ez dutela laguntzen asko nolabait. Bai, eta hala ere, bueno, beste ibaiaren beste ertzera ere hurbildu behar hori, ez? Ulertzeko edo bueno, beste begirada posible batzuk irekitzeko. Naiz eta gugandik urrun egon, ulertu egin behar da beste izpilaren beste aldetik beste irakurketa bat egiten dela. Bai, eta esan duzuna zuk agian denbora perspektiba behar dela, denbora eta baita ere geografia perspektiba bat hartzie, agian horrezagatik Kolonbian harrera hobea da eta oraindikan hemen ezin da hobea izan, ez da? Bai, bueno, gero Abadian egon ginen eta hor, bueno, kriston movida izan genuen, Voxek bertan bera utzi nahi zuen emanaldia, gure bizitzan bizi izan dugun egoerarik frikiena izan dugu, hor poliziarekin, furgoiak, esan zer, bueno, movida bat izan zen, Bai, kontatu, hori bakarrik gertatu zaizue honekin edo izan duzu kritika gehiago? Ez, bakarrik izan dugu Altsasurekin eta gertatu zitzaigun Katalunian eta Madrilen. Eta, bueno, orduan konturatzen zara beharrezkoa dela, oso beharrezkoa dela kontatzea, ez? Bueno, beraiek bere burua agerian uzten dute, ez? Ikuskizuna ikusi barik zerbait bertan bera utzi nahi dutenean, niretzako hor dago argazki arin bat, ez? Eta orduan, bueno, Bai, beharrezkoagoa bihurtzen dau edo arrazoia ematen dizute zuzenien. Bai. Orain adiorik ez obraren inguruan mintzatzea harren, eta gero ja jungo gara azkenengoarekin izan dela RGJ. Hau, klaro, beste batzutan bai egin dituzue bertsinoak, adibidez RGJ izango litzateke Romeo eta Julietaren eguneratze bat, oso interesgarria, eta gero Germanen kasuan baita ere, gero aipatuko ditugula, baina adiorik ez dakit nondik jaiotzen den ideia. Nik igaro nuen antzeslan osoa negarrez, oso behitu zitzaidan kriston unkigarria, bai, oso polita patzoteieria gaz, eta zuen arteko harremana oso unkigarria da. Adiorik ez jaiotzen da berriro ere Maria beste proiektu batean sartzen denean, dela Residencias Dramáticas, Zentro Dramatiko Nazionalek egiten dituen residentzia egoitza hauek, eta bera idazten hasi zen beste lagu egilerekin. Orduan, nik uste dut dramatika errantek badaukala bere ingurura begiratzeko intentzio argi bat, ez? Guretzako momentu horretan garrantzitsuak diren gaiak jorratu, apur bat hobeto ezagutzeko edo guk ere erantzun edo hausnarketen bila ibiltzen garelako, ez? Momentu horretan nire osaba gaizorik egoan, eta orduan, Maria hortik abiatu zen, gero bere mundu horretan Maria Doneiakue bidearen oso fana da eta askotan egin izan du. Orduan hor bilatu zuen modu metaforiko batean bidea eta heriotza elkartzea. Eta hortik jaio zen obra. Nik uste dut gero berak lortu duela ez bakarrik iruditzen zait oso gogorra izan da eta heriotzaz mintzatzen den arren la dramatika erranteko argi gehien daukan montajea dela, ez? Bai, oso distiratzua da. Bai, argi asko dauka umorea, normalean asko jorratzen ez duguna, nire ama beti jente dijo, hija, venga, beste drama bat, eta hortik ateratzen zaigu, ez? Eta kasu honetan, adiorik ez badauka umorea, badauka kolorea, musika argitsua da, ez? Eta hortik jaio zen. Gero egia da baita ere erabiltzen dituzuela asko kamera errekurtzoak eta niretzat zuen antzeslanak behin baino gehiago ikustekoak dira, hainbat geruza dituztelako egia da, festenen baita ere esan kriston zoratzekoa, baina kasu honetan hau baitara zuen ekoizpena. Klaro, badau pantai handiak dauz, eta bertan badirudi behin baino gehiagotan egin duzuela bidea, eta horrezegatik dauz denbora geruza ezberdinak,
minbiziaren prozesuarekin nahaztuta, eta gero antzeslan horri esker baita ere, voluntades, ¿cómo se llama? Voluntades anticipadas de los... Bai, últimas voluntades o... Hori ere ezagutza bat da. Ere esaten dena. Bai, eta aurrekoan justo berbetan Idoiarekin dala beste ikuskizunaren aktore bat, Vale. eta esaten zuen Euskal Herrian que vamos a la cabeza. Omen dago jende asko Vale. egin duena, ez? Eta bada hori ere gure erantzunkizun bat, ez beti heriotzaz hitz egiten dugunean badirudi ez daukagula zer egiterik, eta badaukagu zerbait Sustoa gainditu gainera egitea. lehenengo eta... Bai, eta normalean, bueno, egin behar da ondo gaudenean. Eta erabaki horiek hartu, momentua iristen denean, laguntzen gaituzten pertsona horiei ere bidea erresteko. Bai, guztiz. Momendik ere datuko dugu mezu hori, jendea jakin desan zer dan, baina egia da nik gero partekatu nuela, eta orain egin nahi dut antzeslan hori ondoren, eta lagun batzuekin partekatu nuen, behar dituzulako testiguak eta bai geratu zitzaizkidan nolabait pizkat sokean. Eta gero gogoraratzen dit Amaia Mirandaren lan egin dozue batzutan batera. Mientras vivas brilla diska eriotzaren ingurukoa dela, baina destiratzua dela. Total, bai. Angela Figueraren lan bat egin genuen Amaiarekin. Eta bera oso magikoa da. Bidebarrietan baita. Bidebarrietan. Bale, bueno, ez daukagula ez denbora, bueno, nahi beste, jungo gara Yermarekin orduan ez dakit nondik atera zan ideia, da gainera, bai, paper honetan, dinot, adiorik ez paperean, zure pertsonalitatearen orduan edo historiaren zati handi bat dagoela dirudi, ezta, zure osabana eta, baina gero Yerman baita ere bazegoen, bueno, Paula Bonetekin nahaztuta agian, baina Yerma egunaratu zenuten Lorcaren antzeslan klasikoa, eta ekarri zenuten Bilbora, gaur egungo Bilbora, eta zuk egiten dozu, ilustratzaile baten papera egiten dozu. Ez dakit nondik atera zen ideia hori, gero baita ere jarraipen nahiko zehatza egiten duzuelako gestazio subrogatuaren ingurukoa edo... Subrogatua ez dira inseminazioak edo laguntza... Bai, ez, subrogatuan ez gara inoiz hartu, bai. Bueno, hor berriro ere agertzen da gure realitatea. Maria eta biok konpainia bat elkarbanatzeaz gain egunerokotasun eta lagun batzuk elkarbanatzen ditugu. Realitate bat, osea ez gara bakarrik lanera joaten elkarrekin bizi gara, ez? Eta orduan momentu horretan daukaguna adina izan da, galdera hori mahai gainean zegoen, eta inguruko jende ugari egoan horrelako prozesuetan. Oso gogorrak behar dute izan. Bai, orduan hurbiletik joan ginen ere ezagutzen horrelako prozesuak, aukera sortu zen ikuskizun berri bat egiteko, eta, bueno, match hori eginda zegoen. Bestaldetik sortzen da baita ilustrazio aldetik edo artearen aldetik zerbait eraiki ahal izatea, baita modu batean islatu naizelako zer gertatzen dena daukazunean, ez? Badago hor puntu bat, nik ilustrazioak egiten dituen, baina irudikatzen genuen emakumea zan exito pila bat... Madame Bovary, no? Bai, arrakasta handiko, ez? Artista bat, bere gizona baita, orduan, irudikatzen zen apur bat, zer gertatzen da dena daukagunean, baina desio bat ezin dugunean lortu, ez? Eta baita hurbildu nahi genuen, nik beti esaten dut, ez dela Yerma ez da ama izan nahi duten emakumeentzat, gizartearentzat da. Guztiontzat da. Guztiok gaude hemen norbaitek prozesu hori jasan izan duelako. Nahita modu naturalean, lagunduta edo... Bueno, bai, deno gaude hemen seme-alaba garelako. Eta Yerma honetan nik uste dut ikuspuntu anitzak daudela, amatasun eta aitatasunaren inguruan.
horrek egiten dau ama bat egotea zeinek ez duen pentsatu zergatik ama izan edo ez izan, garai horretan gauza horiek ez ziren pentsatzen, ez? Seme-alabak izan eta eskondu seme-alabak izan eta listo, ez? Badago aizpa bat ez daukana inolako arazorik ama izateko, baina justo bere bikotearekin ez dago ondo, orduan bapatean arrarotu egiten da amatasun perfektu honen ideia. Badago bikote ohi bat, aita izan dena lagun batekin ez zuelako aurkitzen maitasunaren bitartez aita izateko modua, ez? Maitasunaren bitartez, maitasun erromantikoa edo bikotearen bitartez esan nahi nuen. Orduan, hor irekitzen da mundu bat guretzako esan nahi ugari zituena eta oso irekita dagoena baita ulertzera emakume eta gizon honen obsesio hau baita ume hori lortzeko, ez? Eta ez da bakarrik zerbait mentala, fisikoki ere gertatzen den zerbait da. Horrelako prozesuetan zaudenean, hormonalki ere oso mugitua egonen zara. Orduan, nik askotan pentsatzen dut, Jermak agian lagundu du, zelan lagundu aldu antzerkia gure benetako bizitzari. Askotan gertatzen da, ez dakigula nola lagundu horrelako prozesuak, ez dakigu zer esan nahi duen, ez dakigu zen nolako sakonera daukan, eta lan batean adibidez gertatu daiteke zuk eskatzea baja bat horrengatik, eta ez duzu kontatu nahi, lotza ematen dizulako edo jendeak ez duelako ulertzen, eta pentsatzen du, egon daiteke nagusi bat zeinek oso ondo ulertzen duen antzerki obra honi esker edo agian beste sentzibilitatea daukalako, ez? Baina azken finean da nola lagundu diezaiok egun elkarri bizitzera hobeto, ez? Eta horrelako prozesu bat ulertzea eta irekitzea amatasun eta aitatasunaren zentzua garrantzitsua iruditzen zait. Jaso zenituen sariak, zenituzten sariak antzerlan horregatik, kriston intentzua da baita ere, eta zu kriston papera egiten dozu, ez dakit zuretzat baita ere gorpustea eta jonin zelako bidaia egiten dozun, ez da? Antzerlan horretan ikustie, gero BBK Lifeen, ez dakit nola bizi izan zenuen zu, gainera hori nama zara, baina uste dut hasi zinela aurretik, ez da? Orduan ez dakit pertsonalki baita nolakoa hori egitie. Oso potentea, nik uste dute lan ezberdin asko egiten ditugula, baina niretzako Jerma beti egongo da nire aktorea den horretan. Agian baita gaur egun egiten ditugun ikuskizunetan pertsonaje ezberdinak egiten ditugulako, eta orduan horrelako jarraipen badaukan eta bide badaukan pertsonaiak ez dira edo ez ditut nik hainbestetan egin. Eta pertsonaje horrekin bidai guztia egitea, ez emozioz beteta eta zulora erortzea eta hor badago jolas oso polit bat aktore moduan barrutik, eta gero nire lankideak maite ditut eta maite dut beraiekin lan hau egitea. Bale, Ane, aipatu duzu, zure lankideak eta lagunak baitaren ikuste. Orokorrien beti egiten duzue talde berdina dekozue edo ez dakit aipatu aldituzun zuk. Aitor Borobia izango litzateke baitaren zure. Mugitzen gara hola familiako baten, ez? Eta gero antzeslanetik antzeslanera aldatzen joaten gara batzutan, baina Loli Astoreka, Leire Orbe, Unai Izquierdo daude Jerman, gero Egoitz, Sánchez, Nagore, Patxo, hor mugitzen gara. Nik suposatzen dut hainbeste denboran egoten gara sorkuntzan eta gero emanaldiak egiten, niretzako familia bat bihurtzen direla, lagunak. Eta badeko zue testua, Mariarena, baina gero igo dituzuen noizbait bideoak sormen prozesuan partekatzen testu hori, eta suposatzen dut gero bakoitzak ematen diola asko
bere pertsonaiari edo hori iruditzen zait, ez dakit. Bai, Mariak daukan zuzentzeko moduagatik eta la dramatika erranten sortzeko daukagun moduagatik oso prozesu horizontalak izaten dira. Eta hor badaukagu zerbait oso ona, dala dramaturga etxean izatea, ez? Orduan, gaina Mariak ez dauka inolako apego berezirik testuarekiko, ez? Eta horrek esan nahi du oso eskuzabala dela, ideia ahalik eta modurik onenean helarazteko prest dagoela, eta horretarako maite dituen gauza asko bidean ere usteko gai dela, ez? Bapatean, sorkuntza prozesu horretan esaten duzu, wow, orain gertatu zitzaigun, ez? RTJ-an bazegoen bukaera bat, monologo eder batzuk, eta montatu egin genuenean, sortu egin genuenean, momentu baten izan zen, hau kanpora doa, eta pena guztiarekin, baina kanpora doa, sorkuntzarako edo ikuskizunerako hobeagoa delako, ez? Orduan, beste liburu baten, ulerki liburu baten edo... Nonbaiten agertuko dira, bai. Egia da, bueno, imaginatu dezakedala, baitaren leunagoa izango dela bere zuzentzeko, aparte esan dozuna zu, irekia eta dana, baina ez dela tradizionalki saldu zaigun Stanislavski moduko edo zuzendari ekain zorrotzak, ez da? Bai. Militarki agindu dituztenak, edo, bueno, irudi hori asko saldu da, eta nik uste oraindik agian depende nun, erabiltzen dela, ez dakit eskola... Bai, guretzako, bueno, la dramatika erranteren barruan ez da garrantzitsua bakarrik egiten duguna, baizik eta nola egiten dugun, ez? Badago nola egiten dugun esan nahi du dena, zein da gure lantaldea. Bulegotik hasita eszenatokira, nola lan egiten dugun elkarrekin, nola zaintzen dugun elkarrekin. Gure kasuan ere kontziliazio puntua dago, baina ez bakarrik gurea. Badago jende heldua zaintzen duen, badaude jende heldua zaintzen duten lankidea baita, eta, bueno, saiatzen gara behintzat, begirada bat jartzea horrez, eta autu ezberdinak hartzea hori hobetzeko. Orduan bai, esango nuke guretzako nola egiten dugun, zer egiten dugun bezain garrantzitsua izango dela. Beno, gaur egun hainbat liskar dauzela eta baita ere modan dagoen gai bat dela kontuan hartuta, ez dakit zein iritzi daukazuen, baina argi dago zuen artea badala politikoa, era batean edo bestien, esan dozuna, zuk baita ere nola egiten duzuen eran, eta gero baita ere jorratzen dituzuen gaiengatik. Ez dakit... Bai, bueno, egiten dugun guztia da politikoa, ez? Nik uste dute zaila dela horretatik eskapu egitea. Gero beste gauza bada, zure iritzia, zure lanaren aurretik joatea. Agian ez da beharrezkoa, baina ze kontua ez da gauza bateri buruz hitz egin ezin dela, edo zer gauzari buruz hitz egin behar da, eta nik uste dut doktrina edo adoktrinaziotik apur bat aldendu behar garela, baina bai gure irizpidetik sortu, ez? Eta hor politika dago. Bai, eta gainera da esan dozuna, dana da politikoa, eta hori ahaztea ere arriskutsua da. Ez da, bai, dana da politikoa, hori da esan nahi nuena. Dana da politikoa, baina ni noa inoren gana, edo naiz inoren gana joango hau pentsatu behar duzula esatera. Adoktrinamendua esan dozuna. Saiatuko naz, egiten dudan horretan, naiz eta zalantzak erakutsi eta beste aldea erakutsi, eta baina hor hartzen ditugun autu guztietan, kontatzen ditugun gauzetan badago politika hori. Bai, eta gero, besto paketetan eta hitzaldi ezberdinetan entzun zaituztet, eta nik uste badituzuela iritzi nahiko horren inguruan. Egon zen, eldiario.esen egin zioten Itziar Ituñori elkarrizketa bat, eta baita ere berak aipatzen zuen, klaro, arriskutsua ikusten zuela, berak iritzi bat emon ahal ez izatea, hori da kontua gaur egun nahiko zaila dela eta beldurra, badakizunean ezaguna zarela edo ez dakit. Claro, eske gertatzen da Itzirekin ez, berak banandu nahi duela baita artistikoki egiten dituen lanak, eta gero bera Itziar Ituño moduan pentsatzen dituen gauzak, eta hor askatasun osoa dauka nahi duen hori azaltzeko, defendatzeko eta egiteko, ez? Claro. Ia horrela da, hori da, eta horrela izatea.
Bueno, aipatuko dugu estrenatu duzuen azkenengo obra dela R+J. R eta J, bai. R eta J, bale. Bai, han bat dago hor, bueno, ez Vale. dakit, bai, R eta J. Eta hori, bueno, nondik jaio den, baita ere egin duzue lan gazteekin, uste dut sormen prozesu honetan. Konta iguzu oso polita delako hori baita. Bai, sortu zen Pakt proiektu batekin, bai BBK deitzen zen, eta hor lan egin izan dugu errotik enpresarekin, beraiek direla generosko asesoria bat, Vale. eta bestalde La Dramatika Errante. Orduan lan egiten genituen 5 saio, talde ezberdinekin, oso ezberdinak. Oso guai. Norai, Fidias, Atletik, Gorabide. Orduan, hor egiten zen lanketa bat, norberaren pertzepzioaren inguruan, besteekiko dauzkan harremanak, zan un trato tratu honentzako, ez dakit nola esan, zaintza edo norbera eta bestearen zaintzarekiko proiektu bat. Eta hor nonbaiten sartzen ziren La Dramatika Errantetik, Romeo eta Julietaren estena batzuen berri irakurketa batzuk, ez? Eta, klaro, Romeo eta Julieta da gure imaginarioan dagoen maitasun erromantiko potoloena, ez? Baina gero, benetan irakurri egiten duzunean eta ikasi egiten duzunean, dira 13 eta 16 urteko bi gazte maitemindu egiten direnak eta 6 egunetan 5 heriotz sortzen dituztenak eta beraien buruaz beste egiten duten 2 nerabe, ez? Orduan, klaro, horren aurrean esaten duzu, ostra, zer daukagu buruan? Berriro ere ikusi genituen bestelako pelikula batzuk, El diario de Noa, ez? Beti esate duzula, El diario de Noa, eta gero ikusten dituzu estena batzuk, eta esaten duzu, ostras, gaurko betaurreko berri hauekin, istorio hauei heltzea sortzen da kortozirkuito edo aldaketa handi bat. Gerora hala ere ikuskizuna ez da nerabeentzat, helduentzako ikuskizun bat da guztiz. Eta saiatu gara klasikoa eta gaur eguneko istorioak uztartzea Romeo eta Julietaren historia kontatzeko. Osea, ez da egiten German egiten zen bezala non Lorcaren testua ez zegoen, baizik eta kuadroak. Kasu honetan Shakespearen hitzak badaude. Eta oso polita izan da, Kepa Errastik egin da itzulpena, eta oso polita izan da hitz klasiko horiek taularatzea, ez? Daukan zailtasunarekin, baina sonoridade ezberdin batekin, eta euskeraz ere hizkuntza jasoa ikustea taula gainean nik uste dut gozagarria dela. Eta gero badauz beste testu batzuk agian ez direna zuzenien agertzen, baina bai izan direla aparte Julio Cortázarren bat ere igo zenuten, Amodioaren ingurukoa, dala ekaitz moduko bat edo, A ber, hain behaz pilau, Ai, nola da? Baina obran ez hau. Gero obran ez da aipatzen, baina zuen sormen prozesuan egon zan. Bale. Eta hori gertatzen zait baita ere, zuk aipatzen dozu Maldita dulzura de Bai. Horrelako gauzak igartzen direla eta izkitzoak aurkitzen dituzu hor. Igartzen da musikari ere, ez dakit pisu handia ematen diozuela. Badaude hor lotura kosmikoak. Claro, hori da. Eta suposatzen du sormen prozesu horretan, eztabaida egiten duzuenean edo? Eztabaida asko. Bai, bere ikuspegi honenean, eztabaidarena, baina bai bilaketa bat, ez? Eta nik uste dut dela bilaketa bat, pieza bakoitzari bere erantzuna emateko. Daukagun taldearekin momentu horretan, daukagun gaitasunarekin momentu horretan, ez? Dirudi dena izan behar duela, pieza magistral, igual ez, baina momentu horretan geneukanarekin eta maitasun eta konpromesu osoz hori da lortu dugun onena, ez? Eta askotan gero, atzera begiratzen dozu eta esaten hau igual beste modu batean posible zen egitea, baina momentu horretan
ez Claro. genuen ikusten. Ez daukagu aldatzeko, de hecho, adiorik ez ikuskizunean, emanaldiak egin ahala, dialogo batzuk ere aldatu egin genituen. Vale. Orduan, badago irekiera hori gauza batzuk aldatzeko, baina beste gauza batzuk ja ezin dira aldatu. Orduan, onartu behar duzu, momentu horretan, ez, da argazki, iraganeko argazki bat begiratzea bezala, maitasun osoz begiratu eta esan, bai, momentu horretan pentsatu nuen look hori onena zela. Eta akatzak maitatu perfekzioa ez dalako existitzen, ez? Totalmente, Osea, bestela ez duzu totalmente. inoiz Eta bukatuko. horrek ere eragiten dizu beste proiektu bateri lotzea, konpondu nahi Claro, duzu vale. edo aldatu edo betu egin izandako hoiek. Osea, badakizu badagoela beste, beste modu bat, horreri ideia hori heltzeko edo teknikoki ere hobetu nahi duzu zerbait. Bueno, bai, Claro, eske gainera zuen entzeguak teknikoki grabatzen zaituztetenean estudio geadakoak eta da, no? Osea, egon behar dira entzegu antzesleen entzeguak, suposatzen dut, eta gero ja lekuetara soazie eta... claro, depende zuzenekoa baldin bada edo pregrabatua. Aurretiaz grabatu baldin badugu, adiorik ez ikuskizunean claro. bezala, hori bidean egin zen. Baina beste gauza batzuk zuzenean egiten dira. Baina bai, imaginatu, perfekto egin eta esaten duzu, eta orain zertarako egingo duz beste Zelako azperdura. ezer, ja, perfekto egin badu zerbait, ez? Bai. Bueno, bukatzen jungo gara, baina bai aipatzi orduan orain zabiziela adiorik ez, badituzu hainbat data Euskal Herrian, eta uste Bai. dut kanpoan baita, edo... Madrilen izango gara 3 Vale. aste eta badago euskerazko emanaldi bat. Madrilen baita? Bai. Ze guai. Bai. Eta Galiziara ez ari egungo, edo egon Galizian zineten? egon gara, Santiagon izan gara. Oso guai. Bai, orain buruz galdetzen badizkidazu, Ez, ez lasai. dakizkit, baina Jarriko web ditugu. orrialdean Vale, hori da, la dramatika errante. badaude emanaldi guztiak. Eskerrik asko, Ane, utziko Zeuei. zaitu Tolosara juten, Tolosara ondo heldu Tolosara. zaitezela. Bai. Eta eskerrik asko, benetan. Mila esker gara, Eskerrik asko.